Ongi etorri gazteizera, bizitatzen gaituzten guztiei ateak irekitzen dizkien irira. Hemen guztionzako turismo irisgarria lortzeko lan egiten dugu. Gure esperientzia historiko, natural eta gastronomiko nagusien aurkezpen laburra egin nahi dizuegu. Azteko, jakin ezazue gazteiz mila urte baino gehiago dituen iria dela eta erdi aroko irigunea muino baten gainean kokatuta dagoela. Horrek ez du eragozten kaleak irisgarriak izatea, arrapala mekaniko eta igogai joan danari esker muñoko edozein puntutara iritsi baikaitezke. Inguruko kaleak kamabigarren mendekoak dira eta erdi aroan zuten trazadura orain dikere mantentzen dute. Egitura berezia dute, almendra itxurakoa. Naturak, bestalde, datu esanguratsuak usten dizkigu Europako hiriburu berde duten niri batean. Gazteiz, parke handiz osatutako eraztun berde batek inguratuta dago. Salburuan abarmentzen da bereziki, nazioartean garrantzia duen ezegunea. Parke hau, gainera, desgaitasuna duten pertsonentzat egokitutako hainbat ibilgaiurekin ezagutu daiteke, alanola eskuter eta bugi elektrikoekin. Baina natura leku guztietara iristen da. Hiri osoan berrogeita bi metro karratu berdegune daude pertsona bakoitzeko bidegorriei dagokien ez, eunta irurogeita kilometrotik gora daude. Horrela, gazteizek paseatzeko, running egiteko edo bizikletan ibiltzeko baldintza ezin jobeak ditu. Eta garraio publikoa ere aukera bikaina da. Autobusen euneko eunak irizgarriak dira, eta tranbia ere bai. Arabako hiriburua ezagutzeko ibilbide ugarien artean, senda ibilbidea nabarmentzen da iru kilometro ditu eta hiriaren bihotzean hasten da. Ibilbidean zehar, gazteizko museo nagusietako batzuk eta basilika erromantiko eder bat bizitatua al izango dituzue. Iriko eskaintza gastronomiko aberatsa ere ezin dugu ahaztu. Tokiko eta sasoiko produktuetan oinarrituta dago, eta proposamen herrikoiak eta plater sofistikatuagoak kustartzen ditu galdu ezin dituzuen produktuetako batzuk perretxikoak, idia zabalgazta, añanako gatza, arabako erriosako ardoak edo arabako txakolina dira. Jaipamen berezia merezi dute postreek, eun urtetik gorako hainbat gozotegi dituen hiri honetan. Eta amaitzeko, hirian urtean zehar ospatzen diren ekitaldi erakargarriez gozatzera gonbidatzen zaituztegu. Horietako batzuk dira gazteizko Iron Man lasterketa, kaldearte kaleko ikuskizunen erakustaldia eta ardoaren kulturaren festa bihurtu den ardoaraba azoka. Informazio gehiago nahi izan ez gero, gure ibilbideen mapa kontsulta dezakezue. Iriko baliabideei buruzko gida bat eta irisgarritasunari buruzko informazioa ere eskura dituzue.